Erdieroaz geroztik, baian baika aintzindareki eta betidanik sustatzen du euskara eta ingelesa online ikastea. Baian bai online. Sistema de masa, ikasten duzulako zeure kasa. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Bidaia guztiak, urrats txiki batez hasten dira. Lurralde bus aukeratzen duzun bakoitzean, ingurumena, zerbitzu publikoa eta konpromisoa aukeratzen dituzu. Gipuzkoa aukeratzen duzu. Eta lurralde busek egin egiten du. Osasunak AEK-arekin hizkuntza kudeak eta hobetzeko hitzarmena berritu du. Bart arratsaldean sinatu dute aldeek akordioa 2018an hasitako hizkuntza kudeak eta hobetzeko planaren jarraipena bermatuz. Besteak beste ondokoak biltzen ditu testuak, sentsibilizazio hitzaldiak, hala eskatzen duten langile eta jokalarientzako euskara eskolak eta itzulpen plan bat. Hala oraingo honetan 2024 arteko plana erdietsi dute. Arratsaldeon guztioi, udazkenean murgilduta, geroxeago helduko diogu berriz Luis Xabalza osasunako presidenteak eta Alizia Iribarren EAEko koordinatzaileak sinatutako akordioari lehenxeago baina beste lerroburu batzuei erreparatu behar diegu. Izan ere Idoia Mendia ez da gehiago PSEren idazkari nagusia izango Bilboko kanposantzokian egindako PSEren biltzar txikian aurreratu du ez dela aurkeztuko azaroaren 20an eta 21ean egingo den primarioetara. Bere 7 urteotako ibilbidea laburbilduetaren gestioaren defentsa sutsua egin du hitzartzean. Por eso hoy quiero que seáis los primeros también en saber que no me voy a presentar a las primarias. He cumplido el proyecto con el que me presenté, he cumplido mi palabra, la que os di a vosotros. Horrez gain Eusko Jaurlaritzak 2024 urtera bitarteko bizikidetza giza eskubide eta aniztasunaren aldeko udaberri izeneko plana onartu du eta gogo eta kritikoa eskatu du. Iraganari buruzko hausnarketa kritikoen bereziki etaren terrorismoa eta indarkeria erabili edo justifikatu dutenei interpelazioa egin behar zaiela azpimarratu nahi dugu. Aldiz Europako funtsei dagokienez, Jaurlaritzak goizean Europako funtsen inguruan xehetasun gehiago eman ditu Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak 2021 eta 2023 artean 500 eta 40 milioi euro inguru jasoko ditu, autonomia erkidegoen artean banatzen den berreskuratze eta erresilientzia mekanismotik. Euskadiri 500 eta 38 milioi euro egokitu zaizkio. Eta Gasteiztik bertatik ez behar bati heldu behar diogu. Gasteizko bizilagun bat hilda, Osakidetzak bera operatzari uko egin diolako etxebizitza duinik ez izatea argudiatuta. Osakidetzak Koldo Arribilagari ebakuntzarik ez egitea erabaki zuen, bihotzeko gaitz larri baten ondorioz ezin izango zuelako, post ebakuntza egoki bat egin etxebizitza duin batean bizi ez zelako. Koldo askotan joan zen bere gizarte langilearen gana, eta ark ez zion inoiz alternatibarik edo irtenbiderik eskaini, bihotzeko geldialdi baten ondorioz hil zen. Ostera, Akitania Berria eskualde mailako France Bleu irratiko zuzendaritzak 5 kazetari suspenditu ditu ofizialki joan den irailaren 17tik. Berehalako erabaki hau Amaia Kazenabe kazetariak Mari Portalanoren Ez naiz urdangabat kazetaria naiz izeneko filmean egindako adierazpenen harira irekitako ikerketaren ondotik heldu da. Film horretan, Amaia Kazenabe bezala kirol arloan espezializatuak diren hainbat emakume kazetarik sexismo jarrera eta gertaerak azaltzen dituzten. Haien aktibitate profesionalean jazarpen sexuala jasan behar izateraino.
Eguneko lerroburu eixo Afrika iparraldeko kostaldera jo behar dugu orain La Palmara hain zuzen ere. Bertan igandean erupzioan sartu zen sumendiaren labak kostalderako bidean jarraitzen du. Aurrez aurkitzen duen guztia suntsituz. Dagoeneko 5.700 herritar baino gehiago ebakuatu dituzte eta inor ez da ausartzen esaten, noiz helduko den sumendiaren laba itsasora. Hala ere adituek eta agintariek uste dute iritsiko dela eta horregatik kontu handiz ibili behar dela ohartarazi dute. Izan ere aurreikuspenen arabera 1000 graduko temperaturan dagoen labak ur gazia ukitzen duenean gas toxikoak askatuko ditu eta leherketak izango dira. Gurera bueltan Donostiako 79. zinemaldia hitz egin behar dugu eguneko kronikari so, hirian dagoeneko Johnny Depp aktorea. Izan ere Donostia saria emango diote gaur naiz eta arrabotsa sortu duen izendapenak. Tratu txarrengatiko salaketak ditu Deppek eta epaimai britainiar batek frogatutzat jo zituen emazte ohiaren aurkako 12 eraso. Halere aktore estatu batuarra ez da urtengo orezko saria jasoko duen bakarra atorra sagasti. Gaur goizaldeko 5:00 heldu da Johnny Depp aktore eta zinemagile estatuatuarra Erresuma Batutik Euskal Herrira. Biarritzeko aireportua gauez itxita izanik, azken bidaia zatia errepidez egin du eta bart gaueko iritsiera bertan bera geratu da. Odiseatzat jo dute Johnny Deppen bidaia Euskal Herrira, hainbat hedabidek, baina odisea izango dena ziurrenik, bart gaueko iritsiera beharrean gaur gauean jasoko duen Donostia saria izango da. Jose Luis Rebordinos Donostiako zinemaldiko zuzendariaren beraren eskutik jasoko duena eta honezkero gaur goizean iragarri berri duten bezalaxe hainbat elkargok txalotuko ez duten saria izango dena. Izan ere Euskal Herriko emakume zinemagile eta ikusentzunezkoen alorrean dabiltzen emakumen elkargoak iragarri du erantzukizun falta handiko sarimate izango dela, sariaren arrazoiak ez direla soilik artistikoak izaten inoiz eta erantzukizunak baduela bestelako loturarik zinemaldiarekin berarekin izan dezaketen harremanaren oinarrian izan direlako sari emateak edota bestela ere gizartearekin izandako konpromisoarekin. Indarkeria matxistaren biktimekiko errespetuagatik eta gaiari dagokion trataera aintzat ez hartzagatik kexu da oso, ez bakarrik Euskal Herriko emakumen elkargoa, baita estatuko beste hainbat elkargo ere guztira 7 baitira adierazpen honen sinatzaileak. Ikusteko beraz, gaur gauean Donostiako zinemaldiko galan gertatuko dena, dagoeneko iragarriak baitira, txalorik ezak. Donostian da Johnny Depp dagoeneko zinemaldiak emango dion Donostia saria jasotzeko prest. Arratsaldean emango du prentsaurrekoa aktore eta zuzendari estatu batuarrak eta gauean lehiaketatik kanpo aurkeztuko den La Hija filmaren proiekzioaren aurretik jasoko du saria Deppek. Gora beratsua izan da aktorearen iritsiera. Bart heltzekoa zen eta azken unean jaialdiak bere helduera bertan behera geratzen zela iragarri zuen. Azkenean, gaueko ordu txikitan heldu da Depp Donostiara, Toulousetik kotxean etorrita, Biarritzeko aireportua gaueko 10:00 itxita baitzegoen. Gora beratsua izan da baita ere Deppen aukeraketa Donostia saria jasotzeko. Polemika sortu zuen jaialdiaren erabakiak abuztuan, iragarri zutenean. Hainbat eragileek gogorarazi dute indarkeria matxistagatik salaketak jaso izan dituela aktoreak. Espainiako emakume zinegileen elkarteak eta hemenek besteak beste, nabarmendu zuten pertsona baten ibilbide osoa goratzen duen saria izanik, ez dela unerik egokiena Johnny Deppi emateko. Martxoan Erresuma Batuko epaimai batek frogatutzat eman ostean, bere emazteoi Amber Hearden aurkako 12 eraso. Jaialdiak aukeraketa babestu zuen, adierazita ez dela zinemaldiaren bete beharra zinema industriako kideen jokabidea epaitzea, eta saria Deppen filmografia baino ez duela goraipatzen. Atzokoan berriz, kimuak egitasmoak jaso zuen zinemira saria Victoria Eugenia Antzokian ospatutako Euskal Zinemaren galan. Euskal Herriko film laburrak sustatzeko plataforma da kimuak eta urteotako ibilbideagatik komendu dute. Euskal Herriko film laburrak sustatzeko kimuak katalogoak jaso du aurtengo zinemira saria.
Bart banatu zuen zinemaldiak saria Euskal Zinemaren Galan Victoria Eugenia Antzokian. Borja Kobeaga eta Jon Hernandez Kimuaken katalogoan aukeratutako bi lanen egileek eman zuten saria, eta Txema Muñoz eta Ester Kabero igo ziren plataformaren izenean aintzatespena jasotzeko. Sari ematea zarago joan zen baina Euskal Zinemaren Gau Handia zinemaldian. Belako taldeak jarri zuen zuzeneko musika ekitaldian, eta besteak beste, banan aurkeztu zituzten Irizar sarirako hautagaiak diren fikziozko eta ez fikziozko filmak. Hau da, aurtengo zinemira saileko lanak. Halaber, Maixabel bolante baten historia eta paperezko egoak lanetako ardatza diren Maixabel Lasa, Eneko Etxebarria eta Martxelo Tamendik hartu zuten hitza. Eta hirurak etorri ziren bat olako produkzioek hansturaren kontra egiten duten lana nabarmentzean. Hain zuzen, Juan Mari Jauregi PSeko kidearen hilketa, Jose Miguel Etxebarria naparraren desagerraraztea eta Euskaldunon egunkariaren itxiera dute ardatz hiru lanek, urren ez urren, fikzioaren bidez lehenengoak eta dokumental formatuan beste biak. Horiekin batera fantasia, Quark Valley eta Starnak dokumentalak ere aurkeztu zituzten euren egileek, eta gala Asier Altunaren lehiaketatik kanpoko azken lanak itxi zuen. Cristina Iglesias artistaren ondalea instalazioaren sortze prozesua ekartzen duena pantailara. Bestaldetik, Euskara, Katalana eta Galiziera alde batera uzteko asmoa du Espainiako ikus-entzunezkoen proiektuak. Filtrazioak dira, baina Kongresuko talde independentistek jakinarazi dute ez dutela legea babestuko hizkuntzak errespetatzen ez baditu. Eusko Jaurlaritzak aldiz ez du posiziorik hartu. Euskara, Katalana eta Galiziera baztertu nahi ditu Espainiako gobernuaren ikus-entzunezkoen lege proiektuak Kataluniako El Periodiko egunkariak zabaldu duenez. Izan ere, tramitatzen ari den ikus-entzunezkoen lege asmoak zehazten du Europako film, telesai eta dokumentalen gutxienez 50% gorde behar dela hizkuntza ofizialen lanerako. Baina proiektuak ez du konkretatzen zer kuota izango duten gaztelera ez diren hizkuntza ofizialek. Ondorioz, kuota horretatik dena gazteleraz argitaratzea erabaki dezakete bideoplataformek. Legeak hautzak harrotu ditu, hala Madrilgo Kongresuan ordezkaritza duten talde independentistek ohartarazi dute hizkuntza guztiak errespetatu ezean ez dutela legerik babestuko, hala nola Esquerra Republicana, EH Bildu, CUP edo PDeCAT alderdiek. Horrela, testuak ikus-entzunezkoaren alorrak eginiko eskaerak ez dituela aintzat hartu adierazi du EH Bilduko Mertxe Aizpuruak. Euskal eragilek plazaratu dituzten eskakizunak eta beraiek sartu ahal izan dituztenak erakusketa publikoan egondanean lege hau eta inolaz ere onartu ez diren guzti horiek gureak egingo ditu. Gainera gobernuak lege hori hizkuntza gutxituak babesteko erabili beharko lukela azaldu du Gabriel Rufián, Esquerra Republicanako Kongresuko bozeramaileak. Nosotros lo que entendemos es que una ley audiovisual es la mejor de las oportunidades para proteger, para blindar a un idioma. Eta hizkuntza gutxituak babestu beharrean, katalana sarraskitu nahi duela gaiztigatu du Maria Dolors CUPeko bozeramaileak. Davant d'aquesta clara voluntat d'exterminar la llengua amb la que està persistint l'Estat. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzak ez du posiziorik hartu. Hala, Bingen Zupiria, gobernuaren bozeramaileak, aitortu du nahiago dutela zuhur jokatu ministroen kontseiluak onartuko duen testua ezagutu arte. Ikusiko dugu, zertan geratzen den, ikusiko dugu nola ateratzen den lege proiektu hori. Espainiako gobernuak ez ditu kontuan hartu Kataluniako ikusentzunezkoen kontseiluak, Euskalgintzaren kontseiluak eta beste hainbat eragilek egindako ekarpenak. Horrela, Euskalgintzaren kontseiluari aurre proiektuaren inguruko filtrazioek kezka handia sortu diote. Paul Bilbao kontseiluko idazkari nagusiak deitoratu du lege horrek hizkuntza gutxituen desagerpena ekar dezakela ikusentzunezkoen eremuan. Bada Eguerdiko magazinean, Ale Saginalde, pantaiak Euskaraz plataformako kidearekin heldu diogu gaiari. Lege proposamenak eragindako sentsazioak izan ditu hizpidea. Bueno, egia esan tristura pixkat badaukagu, ez? Uste genuen katalanek, galegoek, zein guk euskaldunok egindako emendakin hauek onartzeko modukoak zirela, Jaurlaritzak eta Generalitateak ere beste emendakin batzuk egin zituzten,
eta bueno, ikusi dugu, ez dituztela onartu, ez, aurre zirriborro horretan, orain ikusi beharko dugu, ez, tramitazio parlamentarioan, legebiltzarreko eztabaidan, legea aldatzea lortzen duten, Euskal, Katalan eta Galiziar alderdiek, edo ez. Gaiz aldatuta Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluak udaberri 2024 bizikidetza giza eskubide eta aniztasunaren plana onartu du. Bertan azken bertsioan presoen ongi etorriei buruzko aipamen bat sartu dute eta argitu nahi izan dute gogoeta kritikoa etaren terrorismoa eta indarkeria erabili edo justifikatu dutenei exigitu behar zaiela bereziki Udane Arbeok azalduko digu. Eusko Jaurlaritzak 2024 urte bitarteko bizikidetza giza eskubide eta aniztasunaren aldeko udaberri izeneko plana onartu du Gobernu Kontseiluan. Udaberria 2024 izeneko plan horretan jaso dira datozen urtetan aurrera eraman nahi diren gogoeta eta ekintzak. Beatriz Artolazabal berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak azpimarratu duenez, planaren azken bertsioan presoen ongi etorriei buruzko aipamen bat sartu dute. Eta argitu nahi izan dute gogoeta kritikoa etaren terrorismoa eta indarkeria erabili edo justifikatu dutenei esegitu behar zaiela bereziki. Iraganari buruzko hausnarketa kritikoen bereziki etaren terrorismoa eta indarkeria erabili edo justifikatu dutenei interpelazioa egin behar zaiela azpimarratu nahi dugu. Sailburuaren esanetan 4 printzipio izan dituzte ardatz, pertsonaren duintasuna, terrorismoaren eta indarkeriaren erabateko deslegitimizazioa, giza eskubideen berme eta babes eraginkorra eta aniztasuna eta dibertsitatea babestu eta garatu beharreko baliotzat hartzea. Dokumentuaren sarreran hurbileko testuingurua aztertu dute eta hor kezka agertzen da oraindik inguruan sortzen diren indarkeria, intolerantzia eta sektarismo adierazpenak direla eta. Pintaketak, mehatxuak eta eraso fisiko eta hitzezkoak jasotzen dira adierazpen horien adibide gisa. Kritika alaberretako preso hoiei egiten zaizkien ongietorri publikoei. Artolazabalek adierazi du de facto indarkeriaren kultura politikoaren gorespen simbolikoa eta biktimen bidegabekeria eta birbiktimazioa direla. Gazteriak duen garrantziare azpimarratuta planaren helburu nagusietakoa gazteak bizikidetzaren etorkizuneko protagonista gisa ahalduntzea da hezkuntza sistema zaratago. Era berean udaberria 2024 planak espetxe politikaz ere badiar du. Artolazabalek nabarmendu du nortasun propia duen politikoa dela espetxei buruzkoa eta haren erreferentea askatasunik gabe dauden pertsona guztiak direla. Hortaz, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan landu nahi duten espetxe eredu berriak gizarteratzea izango du helburutzat eta ikuspegi errestauratibo garatuko du sailburuaren esanetan. Aipatu legez preso jarrera egiteko ekitaldiak gaitzazten dituen pasarte bat sartu dute planaren azken bertsioa. Nagus Hernan Foro Sozial Iraunkorreko bozeramailea izan dugu gonbidatu nagusi gisa magazinean eta lakuaren planak irakurketa kontrajarriak utzi dituela iritzita testuaren balorazioa egin du. Nik irakurri nuen zirriborroa guk ondo baloratzen genuen. Ikusten genuen, guk adibidez orain, konpromiso sozialaren, eramaten ari garen prozesuan, zenbait ikasgai atera ditugu, eta bata da, ezin da ulertu violentzien zikloaren ondotik behar den bizikidetza eraiki, beste bizikidetza kontzeptu orokorrean sartu gabe. Hor daude injustizia sozialak, hor daude pobrezia, aniztasuna, aniztasun sexuala, eta gur, enmarke hori baloratu genuen positiboki. Nik egindako ekarpenak ikusi ditut onartua daude, baina atzo zer gertatu zen. Zuk irakurtzen badi baduzu plana, lehenengo konklusioenea da, hemen izugarrizko adostasun sozial, politika instituzionala eta sindikala dago. Hor, gai guztien inguruan, nik esango nuke, 80% egon daiteke adostasuna. Eta berriro, desadostasunen inguruan komunikabideak tituluak eman dute, edo horrekin titulatu dute, eta horren inguruan dagoen eztabaida. Desadostasuna konkretu batean inguruan. Ez du kentzen importantzia desadostasun horri, errelatuaren bataian dagoen elementu bada, baina beste guztia positiboa da. Horrez gain Aimar Altunak eta Oiana Garmendiak salatu dutenez, Auzitegi Nazionalak Kalera Info argitalpena eta Kalera webgunea ixtea erabaki du terrorismoa goratzea egotzita. Sorturen Kalera Info aldizkaria eta Kalera webgunea ixteko agindu du Espainiako Auzitegi Nazionalak behin-behinean.
Hala, Sortuk agerraldia deitu du eta Aimar Altuna Sortuko kideak jakinarazi du Guardia Zibilaren txostenetan oinarrituta epaileak agindua eman duela. Espainiako Audientzi Nazionalaren behin-behineko agendu bat jaso berri dugu Guardia Zibilaren txosten batzuetan oinarrituta. Gauzak horrela, Sorturen abokatuek agindoren aurka helegitea tramitatu dutela iragarri du alderdiak. Izan ere, Sortuk salatu du auzibide horren bidez euskal preso politikoen eskubideen aldeko eta haien aldeko lana kriminalizatu nahi dela. Horrez gain, alderdi politiko baten jarrera komunikatiboa erasotu dutela azaldu du Altunak. Alderdi baten jarrera komunikatiboaren aurka jo dute. Informazioa bezalako eskubidea eta jarduera zilegiaren aurka egin dute. Eraso honen bitartez, argi eta ozen adirazi beharrean gaude, mugimendu politiko oso baten aurka egiten ari direla. Bestalde Sortuk ohartarazi du ekinbidea Euskal Herrian eraiki nahi den bizikidetzaren aurkakoa dela eta bide horretatik ezinezkoa dela elkarbizitza justu, osasuntsu eta demokratiko bat eraikitzea. Ostera errudun izendaturik ere Igor Uriarte euskal presoia ez zigortza erabaki du Baionako epaitegiak. 2020ko urrian atxilotu zuen Uriarte Frantziako poliziak zigurun errepideko kontrol batean bilatuak diren pertsonen fitxategian Frantziako estatuan egoteko debekua zuela agertu zen eta berehala atxilo aldian sartu zuten jakinarazpena jaso Baionako prokuradoraren aurretik pasatu eta berehalako epaiketa izan zuen epaileak fiskalaren eskaerarekin bat egin zuen eta urtebeteko epea eman zion Gasteiztarrari Frantziako estatuan egoteko debekua kentzeko desmartxak egiteko. Maiatzean Uriarteri lurralde debekua kentza erabaki zuen Parisko zigor auzitegiak. Bada argumentu hori baliatu du Maritxu Paulus, Basurko abokatuak Uriarteri zigorrik ez ematea eskatzeko eta epaitegiak arrazoi eman dio. Ekonomia arloan Europako funtsekin estatuak orain arte egin duen banaketa gaitzetsi du lakuak. Espainiar gobernuak hemendik aurrera Europako funtsen banaketa eta erabilerak zehazterakoan ekonomia osoaren gainean izan behar duten izaera eraldatzaileari gehiago eta hobeto erantzutea eskatu du, hain zuzen eren Jaurlaritzak. Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasuneko sailburuak eta Jordi Campas ekonomiako eta Europako funtsetako sailburu ordeak xehetasunak eman dituzte Espainiar estatuak autonomia erkidegei transferitzen ari zaizkien berreskuratze eta erresilientzia mekanismoko zenbatekoei buruz. Orain arte banatutako 14.214 milioi eurotatik aldi osoan autonomia erkidegoetara transferitzeko aurreikusitakoaren 140 inguru Euskadiri 538 milioi euro egokitu zaizkio. Pandemiako osasunaren eta ekonomiaren aldetik izandako eragina kontuan hartu denez gero, Espainia izan da funtsen lehen hartzaia. Orotara 70.000 milioi euro diru laguntzetarako eta beste hainbeste mailegoetarako. Espainiar estatuak zuzenean egiten duen kudeaketaren zati handi bat norgehiagoka erregimeneko laguntzen deialdeen bidez bideratuko da. Batzuetan deialdi horiek existitzen dira eta baliagarriak izango dira estatuko aurrekontu orokorretako ohiko funtsak osatzen dituzten funtsak bideratzeko. Beste batzuetan berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planeko funtsak bideratuko dituzten beste deialdi batzuk ari dira diseinatzen. Hala gertatuko da adibidez susperraldi eta eraldaketa ekonomikorako proiektu estrategikoetan. Orain arte guztira 39 deialdi egin dira berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planeko osagaietarako eta guztira 3.300 milioi eurotik gorako inbertsioa egin da. Jaurlaritzak nabarmendu du oraindik ez dakitela zenbateko horretatik zenbat iritsiko den Euskal Autonomia Erkidegora. Espero dugu ateratzeko falta diren deialdiek gehiago eta hobeto erantzutea funtz horiek ekonomia osoaren gainean izan behar duten izaera eraldaketari. Era berean espero dute inbertsioek aukera ematea atzeraldi handitik Espainiar estatuko ekonomia osoan narriatu den kapital estoka berreskuratzeko. Sailburuak azpimarratu du inbertsiorako unea dela eta horrela egingo dutela euren baliabidekin ere. Euskadira zorroztasun osoz iristen diren
Bestaldetik Donostiako Aldezarreko Ikatzkaleko tabernariek agerraldia egin dute bart, duela aste batzuetatik bizi duten egoera azaltzeko. Prentsaurrekoan adierazi bezala ohiko bihurtu diren jende pilaketek auzokideen ezinegona piztu dute. Gu ere kezkatzen gaitu egoera honek. Azken boladan, Euskal Herriko eta Estatuko hainbat lekutan gertatzen ari diren egoerak ikusten eta bizitzen ari gara. Donostian eta zehazki Aldezarrean gure lokala ditugun kalean, denbora eramagu gure gustoko ez diren egoerak pairatzen. Eta horrek, hainbat arazo dakarzkigu, bai auzokidei eta bai guri tabernarioi. Duela hilabete batzutatik ona, gazte taldeak hiriko hainbat lekutan biltzen ikusi ditugu parranda egiteko asmoz. Pilaketa horiek arazoa sortu dituzten heinean, agintariak kontzentrazio horiek saiesten joan dira. Pertsona horiek Aldezarrera leku aldatuz. Horrek gaueko masifikazioa eragindu auzoan. Zehazki Ikatzkalean eta inguruko kaleetan, eta horren ondorioz gure lana behar bezala egiteko aukera guztiak gainditzen ditu. Masifikazio horren barruan, hainbat alderen jarrera desegokia jasaten ari gara. Ez dira konformatzen modu normal batean pasatzearekin. Kaleko beste pertsona batzuekin, tabernariekin, auzokideekin jarrera bortitzak izatera pasatu dira. Tabernak itxi ondoren, parranda kalean jarraitzen bozgoragailuekin. Horrek noski, bizilagunen eta tabernarien hartazgoa eragiten du, eta gure ohiko bezeroak gure establezimenduetara etortzeari uztea eraman du. Eta Donostiatik mugitu gabe, Kaldeatzak Stop kolektiboa pozik agertu da Donostiako Amara auzoko bizilagun baten etxegabetzea geldiarazi dutelako. Etxegabetze bat bertan bera ustea lortu du Stop Desahucios plataformak. Donostiako Amara auzoko bizilagun bat etxegabetzeko arriskuan zegoen, baina elkarteak jarri duen salaketak eta herritarren babesak etxegabetzea geldiaraztea lortu dute. Hala, astearte goizean Stop Desahucios plataformak prentsaurrekoa egin du eta alokairu eta inkilino sasora taldeek ere parte hartu dute. Horrez gain, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos Izquierda Unidas alderdietako bozeramaileak ere bertan izan dira. Sarri Euskarak erakundeen partetik behar beste babes ez duela salatu izan da. Bada atzokoan Nafarroako erakunde garrantzitsu batek, Osasuna Futbol Klubak hain zuzen, eta AEKak Euskararen sustapenarekin jarraitzeko hitzarmenaren berritza iragarri zuten. Bai, hala da, aurten berriro eta 3 urtez luzatu dute hitzarmena Osasunak eta AEKak klubaren estatutuek jasotzen duten bezala bertako hizkuntza gaztelaniaren pare sustatzen jarraitzeko aurreko akordioa aurreko 3 urteetan aplikatu zen 2018 eta 2021 artean eta honakoa da akordio berria eta beste 3 urtez aplikatuko du Osasunak euskara eta gaztelaniaren arteko parekietasunaren bila eta horrela mintzatu ziren Osasunak prestatutako bideoan Luis Zabalza presidentea eta Alicia Iribarren AEKako arduradun nagusia. Bueno, pues supone una continuidad de lo que habíamos venido haciendo hasta ahora, que teníamos un convenio con AEK para la normalización en todos los aspectos posibles del euskera y en definitiva solamente es seguir lo que los nuevos estatutos recién aprobados pues siguen diciendo, que el club intentará manifestarse en las 2 lenguas oficiales que son el euskera y el castellano o el español, y por lo tanto pues yo creo que hay que tomarlo dentro de esa normalidad. Bueno, AEKarentzat duela 3 urte esan nuen bezala mugarri garrantzitsu bat da hitzarmen hau, eta gainera orain bigarren epealdia martxan jarriko dugun honetan oso pozik gaude eta harro aldi berean. Batetik Osasunaren helburuek bat egiten dutelako AEKaren misioarekin, eta bestetik ikusten dugulako Osasunak aurrerapausoak eman dituela eta lorpen handiak egin dituela edo eskuratzen ari dela, eta jendarte osoaren eredu garrantzitsu bat dela Osasuna, beraz euskararekin bat egite horrek lagundu eta pozten gaitu.
Eta bukaera aldera iritsita, zerua bakarlariaren ez du trukoa bestiarekin utziko zaituztegun. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte. El Cano in the prot.